Nik gaur arratsaldean hitz egingo dut webgune internazional bat garatzeko momentuan sortzen diren erronken inguruan. Zein baliabide ikusten ditugun beharrezkoak, zein dian faktore garrantzitsuenak eta nola bideratu behar diren. Batez ere, pentsatuz izan daitekeela webgune bat ziurtatu nahi duena ba, kanpoko herrialde batean ba, gure garapena, enpresa baten garapena. Bestetik hitz batzuk esango ditut ere SEOaren inguruan, edo da posizionamiento inguruan, nola posizionatzen garen Googleen, eta zein pauso egin beharko genituzkeen, ba, eduki eleanitz bat horrela ongi posizionatzeko. Nik responsive design edo diseinu malguari buruz hitz egingo dut. Ba, egisa da azken urte hauetan web kontsumoa asko aldatu dela, ez? Pantaila gero eta handixagoa di alde batetik, baina beste alde batetik gailua gero eta anitzagoa dira. Tabletak, mugikorrak, smart TV-ak, pantailak, bai gero eta gailu gehiago dauzkagu orduan. Diseinu batek balio bia dau gailu guzti hoietan webunea ondo irakurtzeko, ez? Eta orduan ba hortan datza hain zuzen responsive design. Hori da soluzioa, ez? HTML bakar batekin, diseinu bakar batekin gailu guztietan funtzionatuko dagoen webgune bat egitea. Guk hemen Codesintas enpresan Ulma Construction enpresakin indako webgunearen erabilpen kasua aztertuko dut eta erakutsiko dut zelan nazioarteko doratzera guzti zuzendutako enpresa baten, hau da, 25 herrialdetan presentzia dakan enpresa baten webgunea egitera gordoan ze estrategia jarraitu den. Bat ez be, herrialde ezberdinetara bideratutako webguneak, hizkuntza ezberdinetan, nola funtzionatuko duten enpresa honetan, eta horren guzti horren kudeak eta egiteko ze aukera hartu duten Ulman, ze aukera eskaini digun Codesintasen, eta ze aukera eskaintzen dituen Plonek gauza horiek era erraz baten egin ahal izateko. Bueno, nire hitzaldien hitz egingo dut LARCEP-en hitz egin dugunari buruz. Kartu hidraulikoen fabrikantia gara eta 85% esportatzen dugu gaur egun. Orduan nahiko esperientzia internazionala dakagu. Eta esperientzia horiek aurkeztuko ditugu gaur arratsaldean.